Kaixo ikasleok. Gai honetan hitz egingo dugu soinuaren arteari buruz. Lehenengo diapositiban ikusten duzue zuek dakizuen gauza bat. Soinuaren artea musika dela. Bai gizakiok, baita animaliek ere badaukagu entzuteko gaitasuna. Animalia batzuek entzuten dute guk baino askoz gehiago. Baina hala eta guztiz ere guk gure entzumen aparatuarekin entzun dezakegu musika eta musikaz goza dezakegu. Jakin behar dugu, soinua vibrazio batengatik sortzen dela eta soinuaz inguraturik bizi garela. Begiak ixten baditugu eta entzuten badugu arretaz, konturatu gara, soinuaz inguraturik gaudela. Gure inguruan soinu pilo bat dagoela. Baina ze gertatuko litzateke oso leku urrun batera joango bagina, soinurik gabekoa, adibidez. Mendi tontor batean, egun bat haizerik gabe, eta animaliaren arrastorik gabe. Hau da, ez genituzke entzungo txorien txoritxoak, eta bar. Bueno, askoz gehiago. Joango bagina espaziora, koete batean, zerbait entzungo genuke? Erantzuna da, baietz. Entzungo genuke gure gorputzaren soinua. Hau da, arnasketa, bihotzaren taupadak, ezurren zarata, eta bar. Eta baten batek esaten du, odolaren jarioa, hau da, odola gure barrutik doanean entzungo genukeela. Baina jakin behar dugu zer den soinua, ezta? Soinua da sensazio bat. Gorputzean nabaritzen duguna eta horretarako beharrezkoak dira 3 gauza. Lehenengoa da zerbait vibratzean, ezta? Gorputz bat vibratzean, edozein gauza izan daiteke. Gero bitarte bat. Bitarte horretatik soinua bidaiatzen da. Eta gero gure entzumen aparatua eta noski gure burua, gure burmuina, ezta? Lehen esan dugun bezala, soinua da musikaren funtsa eta soinuaz inguraturik bizi gara. Soinua grafikoki adieraz daiteke. Horretarako erabiliko dugu oso adierazpen simple bat. Baina benetan, soinu bat, eguneroko soinu bat edo musika tresnaren soinua adierazteko edo marrasteko, erabiliko genuke oso adierazpen konplexuagoa argazkian ikus dezakezuen bezala. Orain ikusiko dugu zer den diapasoia eta zertarako balio duen. Musikariok erabiltzen dugu diapasoia edo batez ere lehen erabiltzen genuen diapasoia gauza batzuk egiteko. Bueno, jakin behar dugu altzairuzkoa dela. Balio du beste musika tresnak, adibidez gitarra bat, afinatzeko. Kolpekatzen baldin badugu, entzungo dugu bere vibrazioa eta entzungo dugu nota zehatz bat. Nota hori da la bat. Nota horrek sortuko du frekuentzia bat, eta frekuentzia garbi hori izango da 450 hertzekoa. Hasiko gara gure entzumen aparatuarekin, zertarako balio duen, zenbat atal dituen, eta zer daukan atal bakoitzak. Entzun aparatuari esker, entzumen aparatuari esker, espazioan orienta gaitezke. Esperimento txiki bat egiten baldin badugu. Izten baditugu
begiak. Ziur aski zeozer entzungo dugu eta jakingo dugu nondik datorren soinu hori. Hori gertatzen da, gure entzumen aparatu hark detektatzen du edo badaki nondik datorren soinua. Soinu desberdinak ere desberdintzen ditugu entzumen aparatuari esker. Oraintxe entzuten baldin badugu nota zehatz bat, adibidez, trompeta batek jotzen baldin badu nota bat, edo biolin batek jotzen baldin badu nota bat, badakigu oso ondo zein den soinu bakoitza. Hau da, desberdinduko genituzke bi soinuak, jakingo genuke zein soinu jo duen trompeta eta zein soinu jo duen biolinak. Entzumen aparatuak balio du ere musikaz gozatzeko. Orain desberdinduko ditugu entzumen aparatuaren atalak. 3 zati ditu: kanpoko belarria, erdiko belarria eta barruko belarria. Kanpoko belarrian badaude belarri hegala, entzunbidea eta tinpanoa. Belarri hegalak hartzen ditu soinuak, entzunbidetik doaz soinu horiek eta tinpanora iristen dira. Erdiko belarrian 3 hezurtzo daude: mailua, ingudea eta estribua. Kanpoko vibrazioa, hau da, tinpanora iritsi direnak, lehenengoan martillora doaz, gero ingudera eta gero estribura. Barruko belarrian badaude koklea eta nerbio akustikoa. Vibrazioak iristen dira, esan dugun bezala, hezurtzetara, bai? Martillo, ingudea eta estribura. Hortik koklera iristen dira. Koklean ze gertatzen da? Vibrazio mekaniko horiek bihurtzen dira impulso elektrikotan. Ordun, hortik nerbio akustikoak hartzen ditu eta garunera daramatza. Kontuz soinu ozenekin gortasuna sor dezaketelako. Batez ere, entzungailuak oso ozen jartzen baldin baditugu, oso kalte garrantzitsuak sor dezakete gure entzumen aparatuan. Esan dugun bezala, soinua vibrazio batengatik sortzen da, baina bitarte bat behar du vibrazio horrek transmititzeko edo bidaiatzeko. Normalean, airetatik transmititzen da, baina badaude beste bitarteak. Kasu honetan, airetatik transmititzen da. Bitarte likidoetatik ere transmiti daiteke. Bitarte solidoetatik. Jartzen baldin badugu belarria mai gainean eta ordulari bat jartzen dugu beste muturrean, maiaren beste muturrean, entzungo genuke oso ondo erlojuaren zarata. Eta altzatzen baldin badugu burua, ziur aski ez dugu entzungo. Honek adierazten digu soinua asko hobeto transmititzen dela bitarte solidoetatik, bitarte gaseosoetatik baino. Gauza bat jakin behar dugu. Ez dela gauza bera entzutea edo aditzea. Aditzea da arreta jartzea eta soinuak nabaritzea. Entzuteko arreta jartzeaz gain, belarria entrenatuta eduki behar dugu desberdintzeko musikaren elementuak. Kutsadura akustikoa eta zarata. Galdera batzuk egingo ditugu. Zein da kutsadura akustikoaren erruduna? Momentu bat,
Pentsatzen baldin badugu, berehala konturatu gara, gu gizakiok garela kutsadura akustikoaren errudunak. Baina noiztik? Hau hasi zen, industria iraultza hasi zenean. Zein izan zen jatorria edo abia puntua? Gizakiok hasi ziren makinak sortzen hobeto bizitzeko, adibidez, trenak, autoak, hegazkinak, eta makina desberdinek egiten digu bizitza errazagoa. Kontuz, zarata. Gehiegizko zarata gaixotasunak zor ditzake, adibidez, gortasuna, zorabioa, sistema nerviosoaren gaixotasunak, arnasketako gaixotasunak, eta bar. Beraz, alduzun guztietan urrundu gehiegizko zaratatik. Dezibelak. Dezibelek balio dute soinuaren intentsitatea neurtzeko, hau da, volumena neurtzeko. Soinuak ezaugarri desberdinak ditu. Adibidez, altuera, iraupena, intentsitatea eta timbrea. Soinuaren altuerak balio du soinu aguduak edo soinu grabeak desberdintzeko. Adibidez, kontrabasuaren soinua eta txirularen soinua. Soinu grabe batek uin gutxi segunduko edo vibrazio gutxi segunduko sortuko ditu. Eta soinu agudu batek vibrazio asko segunduko. Baina kontuz, ezin dugu nahastu soinuaren altuera eta soinuaren intentsitatea. Soinu grabe bat sortzen du kontrabasu batek, adibidez. Eta ez dauka zer ikusirik soinu ahula edo soinu suabe batekin. Hau da, volumen gutxi daukan soinu hori, ezta? Eta soinu altua da, adibidez, txirularen soinua, eta ez dauka zer ikusirik soinu ozen batekin. Hau da, hegazkin bat aireratzerakoan. Soinuaren beste ezaugarri bat da iraupena. Zertarako balio du iraupenak? Iraupenak desberdintzen ditu edo laguntzen digu desberdintzen soinu luzeak eta soinu motzak. Musikan erabiltzen ditugu nota irudiak desberdintzeko soinu luzeak edo soinu motzak, eta badaude musika tresnak soinu luzeak eta soinu laburrak sor ditzaketenak, adibidez, txirula. Baina beste musika tresna batzuk existitzen dira, soinu laburrak bakarrik egiten dituztenak. Adibidez, danborra. Intentsitatea da beste ezaugarria, soinuaren beste ezaugarri bat. Adierazten digu volumena edo soinuaren indarra. Adierazteko intentsitatea grafikoki erabiltzen da amplitudea, bai? Ikusten duzuen bezala, soinu batek oso altua da, hau da, amplitude handia dauka, eta soinu ahul batek amplitude txikia edo baxua da. Azken ezaugarria da timbrea. Timbreari ere esaten zaio soinuaren kolorea, eta horri esker desberdintzen ditugu musika tresnak edo ahotsak. Hau da, nik badakit oso ondo zein den nire amaren edo nire aitaren edo nire anaiaren edo nire amonaren ahotsa. Timbre desberdinak dituztelako.